Nisma, a ber, zara artista bat ezagutu zintuan Konkisa, izan Invictusen, Konkis, kriston tipua, sare zeletan induzuen lana da, bikaina ez bezita urrengua, ze izugarrizko goraka da. Egi da, ganera kriston lana izin zala, Oizeberrekin, egunero, kriston lana, igo duzu asko. Bai, 50.000 indoguz ja Instagramean. 6 hilabetetan. Bai, hori da. Eta ez da raxa. Ez da bat ere raxa. Orain kastinak ere egin dituzue. Be bai, egon gara. Ze nolako elementuak izango ditugu aurten? Baitu, danetarik egin dugu eta benetan dingotzuet, oingo urtean nik uste jente asko oso aukeratu edo, bueno, zikeran hor gabizela, ze egie da, irabazi zauela badakizu. Neska batek, bai. Hori da, neska batek irabazi zauela, nahiak, eta berai ezker, emakume gehau aurkeztu. Gerrerak berriz ere. Ai, ez da. Oso ondo. Eta benetan dingotzuet, kriston casting egin zindala. Bai. Bai beste batzuk egon dire, rollo alfalfa, nik esaten dutena, ja de... Zatoz kastinera, zikeran prestauzat ezapurtxu, bete zatoz da... ez dakiz ere zan, hijo, txiko... Bueno, guzti daukatela eskubidea. Un poquito bai, hori da, bea, bueno, azken baten, 1000 esker guztiei, zinde pillo pertsona aurkeztu direla, eta kriston kastine egondala. Osea, elementuk. Bueno, flipa ingo zuen. Arrakazta, jazta. Eta zure proiektua. Bai. A ber, bi hitzetan. Babitu, euskal talentuak eta ezagutzeko. Proiektu izin zala, talentu bila eta euskal maia. Zer nik uste, bueno, ikusi hogu ganera. Garo. Mila esker bai, euskal herrien kriston talentua dela eta bagabiz talentu etopetan handau zubaizu talentu lehiaketa. Eta hori, bagabiz talentu ebile eta hor gabiz proiektu bat sortzean euskal herri maian talenturik eta honena ian olteko. Nio telebizan emateko? Bueno, hon nino ez dakigu, non emongo dan, beha, zikeran horre biliko garela. Eta igorren intentzen duten, eta nahi zute gauza, hauntekoa. Igorren izin zen ikarregarria, jenta aurkeztutan Got Talentik etorri zen, igorrera, gero bere talentua aurkeztutekoa. Nik usten dugu jente hau zelan da. Bihar baldin mozu Risto me jode bat, Risto me jode jantzi. Zuan egon zinen be bai. Risto me jode jantzi. Ikusten hau zu lepaile modun? Bai, ez da Risto me jode bezala. Dame una cañita brava. Mira, le gusta más que el pulpo.